Guk aukeratu egun proiektua izan da Zirrina. Zuen teknologiako gela lanen ari zareteratik irakasleak tarteka azalpenak ematen ditu. Horretarako une batez zuen lana ikusteko eta isiltzeko eskatu behar dizue eta oso nekeztea duten zaio. Gelan dagoen zaratarekin bere ahotzea zelako entzuten. Hori dela eta txirrina jartzea egoki izan daitekeela pentsatu du eta proposamena hori zuzendu dizue. Hau egiteko material laborabiligu. 2 egun hol, bat 22-20koa eta bestia 25-20koa, metalezko txirrina bat, pila bat, metalezko xaflak, bat 15 zentimetrokoa eta bestia 5koa, eskuaira bat, elektromana, etengailu bat, 2 poliester zutabe, kableak zirkuitua egiteko, tuerkak eta tenpera pareta apaintzeko. Funtzionamendua erresa da. Kableak etengailuarekin konektatuak daude eta pilarekin. Pila berriz elektroimanakin. Horrela erakarri egiten du. Elektroimana 2 xaflekin. Eta horrela erakartzerakoan hau askatzen du eta zirkuitua itxi egiten da, osea irekiten da, eta berriz Ireki egiten da. Bai, irekiten da. Eta orduan xafla berriz bere tokira itzultzen da eta Imana ez dabilelako. Hoi da. Eta eskuaira berriz ikutzekoan berriro itxiten da zirkuitua eta berriro elektroimana funtzionamenduan jartzen da berriro erakarriz eta berriro funtzio berdina sorrarazi. Hain, ikusteko, hango jo.